Gaxerna, bueno, beratik, bera Nafarrotik. Bermuduz joan da dutxa, bermuduz joan da dutxa. Gaizki, gaitik. Ura hotza. Eta entzik, jaguzira? Jaguzira dagoar, eh? Abai? Ani bat ezera? Ez. Ez baile. Ez baino. Baino aiatera da. Hain ez plaz egin nau. Kaixo... Te, aquí, para jugar a almus. Oh, iringarria zen hori, eh? Ah, kom de buuuu! Ikustea itxasuntzi batzu jenen gainean hola pasatzen. Pertzo lehen aldea ikusten utala horako gauza. Ejemplu, nola esan gara? Adibidea ez da. Ba, adibide polpolitz bat. Ei, ei!